Kaixo Koldo naiz eta Euskara OK kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Gaur, aditzaren orainaldi burutu gabea deitzen denarekin egiten den akats bat ikusiko dugu. Zein da orainaldi burutu gabea? Etortzen naiz, adibidez, edo jaten dut. Alegia, aditz erroari ten edo tzen atzizkiak itxasten dizkiogunean. Hainbat erabilera zuzen ditu, adibidez, zerbait maiz egiten dugula adirazteko. Adibidez, egunero goizeko 7 jekitzen naiz. Beste erabilera zuzen bat da halako ekintza jarraitu bat adirazten dugunean. Adibidez, nik ez dut haragirik jaten. Beste bat da baieztapen orokor bat egiten dugunean. Adibidez, txoriek egan egiten dute. Eta beste erabilera zuzen bat, orainaldi narratiboa ditzen dena da. Liburuetan eta gehien bat topatzen duguna, adibidez, bezeroa sartzen da dendan, erosten du zerbait eta gero kanpora ateratzen da. Hoiek denak erabilera zuzenak dira. Baina, erderaren eraginez, badago erabilera bat zuzena ez dena. Erderaz izan ere, halako proposamen batzuk edo plan batzuk egiten ditugunean, orainaldia erabiltzen dugu. Adibidez, vamos al cine? Edo, me dejas tu ordenador? Eta horrelakoetan, jende askok erdararen eraginez, orainaldi burutua erabiltzen dute, euskaraz. Eta beraz, zer, joaten gara zinera, edo uzten didazu zure ordenagailua, baina horrelakoetan euskaraz orainaldi burutua ez, baizik eta geroaldiko formak erabili behar dira. Hau da, zer zinera joango gara, edo utziko diazu zure ordenagailua, horrelako erabilera okerrak askotan entzuten dira, eta batzuetan ikusi ere egiten dira. Kalean adibidez, hemen daukazue kartel bat duela gutxi ikusi nuena gimnasio batean, eta hor jartzen du, entrenatzen dugu, eta erderaz, entrenamos, eta hori ere proposamen bat da. Beraz, euskeraz, entrenatuko gara izan beharko luke ez dugu. Entrenatuko dugu izango litzateke zerbait entrenatzen dugunean, edo norbait entrenatzen dugunean. Normalean gu geu entrenatzen bagara, hori, entrenatzen gara esan behar dugu. Beraz, forma zuzena, entrenatuko gara, hori izango litzateke.